Bai, guazen jolasten jarraitzea. Ui, eta baloia? Hemen dago! Guazen liburutegian galdetzera. Kaixo. Kaixo, ikusi nazue baloi bat. Hemen baloi bat, ez? Eskerrik asko. Zuei. Ikusi nazue gure baloia. Melokotoia? Baloia! Ah, salchichoia! Baloia! Tiburoia. Tiburoia? Baloia! Atango derrekan baldare marrazoak. Hori da. Badare? Baloia! Baloia, bai! Baloi urdin bat! Handik junda baloia. Aio, handik, segi! Ai, ama. Baute una, guazteke. Baloia! Baloia estan, eta Tiburoia! Beste baloi batek dago. Bere baita izango da. Guazen biakin jolastea.